hitzaldia izango da etorkizuneko klimei buruz, geologiak erakusten digunari buruzkoa. Eta geologiak erakusten diguna da, aintzinan klimak, planetak izan zituen, klimak nolakoak ziren. Hori da geologiak erakusten digun gauzetako bat, eta aintzinako klima horiek ezagutuz eta suposatuz etorkizunean, ba, klima konkretu batzuen erantzuna berdintxu izan daitekela, ba, ikuspegi hori erakusten digu geologiak. Aldea baino, bi ereduak dira bata bestearen osagarri. Bat iristen ez den lekutara, bestea iritsi daitekelako. Ez da bata bestea baino bea, baina osagarriak dira. Batzutan eredu matematikotan aldagaiak nola jokatzen duten ezagutzea zaila gerta daiteke. Eta aldagai asko askotan ekuazio horietan ez ditugu ezagutzen, eta beraz, ba, bueno, eredu horietatik ateratzen diren aurreikuspenak, ba, batzutan ez dira guztiz zuzenak. Horrekin ez dut esan nahi, akatzez beteta daudenik, baliogarriak badira, ba, eguraldi aurreikusteko erabiltzen diren eredu matematikoak bezala balio dutela, baina batzutan ba, aurreikuspen horiek utxe egiten dute. Baina, bueno, epe luzeko aurreikuspenak egiteko erabiltzen diren eredu klimatiko horietako utxuneak betetzeko balio dugu aintzinako klimen ezagutza horrek.